Salie inbikiontzako, ze orduan... Jaizetan, ze orduan gabonetan, etorte ziren, borrek aiken arreban... Zaldo zuzenak lehen. Bai, eta... Miek eta... Ona, gabon zarrapasetan, ba, juntetan gaitzen, ba, pilue. Da, santizioetan, ba, igual junto gointzen, ogoetan marlagun, sarriken. Da horren zako lantanen zako beukin bizan lekue. Da horri zin zako zan bakarrik, zanei, eukiten gendun. Ostean esan duen erabiten. Zalti jago di amengo jaizen duen jaizen duen. Garaikoek. Garaikoek. Garaiko jaizen duen batiz, elisa hori garin lez. Zantizio, santana eta zanei nazizio. Da iruretan, gentie.